Entzuten ari gara, beste zenbait neurri ere hartzen ari direla, eh, proposatzen dituztela alderdiek, eta gure ikuspuntuan e, eh, ez da ondu ulertzen nola eh, proposatzen diren or, orain neurri batzuk, aurretik e, eh, oiek egin gabe aukera izan dutenean. Edo are txarragoa dena, proposatu honezkeroia egiten ari dena eta onaino ekarri gaituena hau da, neurri zarkituak, zulua handitzeko baino balio ez dutenak, eta gure ustez, soluzioa e, soluzinoa baino, atxera pauso direnak. E? Gure helburua da, zehatz mehatz soluzinoak e, eskaintzea. Eta besterik gabe, aipatuko ditut, zeintzu diren, guk proposatzen ditugun soluzino argi hoiek. Zer e, egiteko asmoa daukagu fiskalitateari begira, lehenik eta behin formula handiei zerga esartzeko asmoa dugu. eta hau da, lehenengo neurria eta gure ustez oso neurri garrantzitsua. Ez da, soilik dirua biltzeko asmoa, are gehiago da, neurri politikoa da, progresibitateak oinarrizko printzipioa izan behar duelako. Beste modu batera esateko, ziurtatu behar da, diru sarrera fiskal guztiak irizpide berberaz tratatu behar direla. Bigarrenik eta hildo beretik, iruzur fiskalarekin tolerantzia zero. Ezin da permititu, hiez egitea hogazunari, nominapeko langileak lotu lotuta dauden bitartean. Gipuzkoan, saiatu diren eurriek emaitza ona eman dute, borondatezko deklarapenak sustatu dira, eta hori izan da abiatutako bidea. Eta lehenengo puntuan esan bezala, etekin ekonomikoa eman dute, baina batez ere, helburua da, gizarte solidariogo bat eraikitzea. Hirugarrenik sozietate zergaren jaitzierari amaiera eman berzaio. Iritarrek ez lukete aportatu behar, sozietateek baino gehiago. Beraz, parekotasun irizpideak aplikatu behar dira zerga guztietan. Zer egiteko asmoa dugu politika finantzieroari begira? Azpi marratu nahi dut hau. Lan egingo dugu kutsabankek izaera publikoa eta soziala izan dezan. Bera da, nazioaren ekonomia sustatzeko sostengu finantziero nagusia. Maileguaren bidez lagundu behar baitie bai bertako erakundei, bertako enpresei eta bertako hiritarrei eta altxorrori hori ezin da e, galdu. Bigarrenik oso garrantzitsua ere gure ustez, lizitazio publikoetan lentasuna izango dute beti pimek, kooperatibek, eta izaera soziala dokaten enpresek. Eta alegin berezia egingo dugu, kudeak eta eskaza, edo ez garbia, ez eh, gardena, ez dagoen lekuetan, eh, tresnak ipini antzemateko kudeak eta eh, opako hori.